Bueno, Roberto Jauregi nomen ez diten deu txapelketa da. Roberto Jauregi izan zan hemen Tolosan oso pertsona ezaguna kirol mundun. Asko lagunduzun kirol askotan jendea apuntatzea baita kirola aitea. Eta ba, gure kasun egatxi gereketan baita bere garrantzia izan zuen. Orduan, ba, bueno, beha hil ondoren ba, erabak izan txapelketa bat antolatzea bere omenez. Eta txapelketa honetan etortzen dira jende gaztea bakarrikan. Ba, kadete arte hau da, ba, DBH iru maila izango zen arte. Eta, bueno, ba, hemen egon dira jendea Aragoiekoa, Nafarrokoa eta Euskaldunak. Eta orduan bereientzako gaina oso proba importantea da, ze da berezikiz beraientzat organizatutako zerbait. Beste txapelketa guztietan egoten dira ba, jende heldugokin eta hemen ez daukate aukera beraien adinekokin lehiatzeko. Eta Espainiko txapelketak uztaila hasieran diala, ba, izango zen hau beraientzat azkeneko proba edo ikusteko nola dauden eta beraien lehiakidek baita nola dauden ikusteko. Bera, gaur auki diteu probak urazaletikan, urazpaitikan botilakin eta urazpitikan apnean. Hau da, apnean izango zen, arnasik hartu gabe. Txikienek ite dute 25 metro apnean, eta ba, jazar txego dianak 50 metro. Eta gero botilakin indituzte 100 metro. Eta urazaletikan eukidute 50, 100, 200 eta 400 probak. Eta gero errelebo. Goizen inditeula 40-50 eta orain ingoiteula 40-100. Ba, oso gustoa gaude egia esan, asko aidea entrenatzen eta asko aidea hobetzen beraiek eta oso pozik gaude beraiekin, ze lan ona egiten dute eta gustoa etortzen dira, hortaz gu beraiekin oso gustoa baita. Bidea, gukoain kompetiziota etortzen dian gaztetxok dira 19. Baina gero ekipoa bai daola jende gehiago etortzen dana kirola iteagatikan, baina ez dutena nahi lehiatu, hauek txikikain ez esaten, dauduzka gume asko, ba etortzen diala ikasteko eta gustatzen zaielako, baina ez dutena txapelketatan parte hartu, eta ba bueno, beraien eskua guk animatzen ditu, ze azkenen gero hemen baita ondo pasatze dute, eta emateia aukera kanpo ateratzeko, baina bueno, hoi bakoitzana. Eta gero ja heldutan, ba egongo ginen, ba 60 pertsona geha denera, orduan, ba, besteko, eta heldu, bai daude, bai jendea txapelketatan parte hartzen duda, eta beste batzutan, ba, kirola iteagatikan etortzen dira. Gutzako hoi da helburua, bereziki olako gazte dianen garrantzitsua da beraiek gustoa etortzeko, kirola indazetela, eta hartzeko gustoa, ez? Kirola, gero badaukate denbora aurreago baita lehiatzeko eta txapelketatan ondo biltzeko, baino hain, adina hauetan bereziki da hoi, gustoa etortzeko eta hori xe.